Ni Iñigo Sendino naiz, eta sarean zearen zuzendaria naiz. Kaixo, ni Sergio naz, Sergio Saavedra, eta bueno, irratsaio honetan egiten duan zatia da Macen zatitxoa eta hori. Mortanauta naiz eta laguntzaile aretoa daukat. Azaldu aldugu sarean zehar Euskadigitalen emititzen den irratsaio bat dela, denboraldi honetan hasi garela eta momentuz 78 programa ditugula. Sarean zeharekin egin nahi duguna da publikoari eraman teknologiaren alde divertigarria, baina baita ere haiek aztertu eta probatu alduten atal praktikoa, baina baita ere beste aldetik berriak azaldu eta zer gertatzen ari den mundu teknologikoan entzulei eraman modu oso errezan. Hori egiten dugu aste guztietan. Lehenengo dugu berrien atal bat, nik eramaten dudana eta berriak azaltzen dugu. Normala denez, aste baten gertatzen diren berriak ezin ditugu hainbat konprimitu, baina saiatzen gara. Eta normalean, honen atzean, laguntzanen atala doa batzuetan eta besteetan Appleen atala. Hori da gakoa, laguntzaren atalean egiten duguna usuario normalak problemak daukatenean pixka bat erraztea mundua, besterik ez. Bueno, eta ni Appleen atalan nago, Appleen trikimailuak, egunerokoak eta azaldu egiten ditut. Programa gaur egun Euskadigitalen emititzen da, esan dudan bezala. Igandeetan 10:00 88 programa eraman ditugu denboraldi honetan eta denboraldia bukatu dugu, baina hurrengo denboraldian ere emitituko dugu ordu berean, frekuentzia berean Euskadigitalen, 100.4 FM Bizkaian edo baita ere radio.euskadigital.net helbidean. Atal berriak prestatzen ari ditugu ere, software libreren atala oso importantea dela Euskadigitalentzako eta sarean zeharentzako. Momentuz ez du bere atala, baina izango du. Baita ere bideojokoen atala egingo dugu, entretenimenduaren industria oso potentea dagoelako. Eta beste aldeetan horrela jarraituko dugu informatika eta teknologia eramaten entzulei aste guztietan Euskadigitalen.